oso ondo ekartzen du historia bat, garai bat, borroka bat. Ba, film hau zoragarria iruditu zait. Nik uste dut Gladysen omenaldiaz aparte ederki azaltzen duela herri honek dauzkan problemetako bat. Nei zait oso ondo reflejatzen duela movimiento antinuklearreko egoera. Indiala, kristen arretzat, zoarria. Oso ondo egon da, ikusi dugu gauz asko bizi egin degula, eta gurura etorri zaigu gauz asko. Hau, jende gehiago ikusi behar du, jakiteko, jakiteko garaia zegertatzen. Garria iruditu zait gainera nik Gladysekin ikasi nuelako informatika eta orduan bueno pues garaiko pasadizuak eta historiak eta leloak eta ba berriz ere bizitu izan da eta hunkigarria izan da niretzat. Hunkituta malkoak eta batzutan irteten zait. Baina ikaragarri ederra benetan. Eskoletan eta horrelak ikusten. Oso zuzena da dokumentala. Garai hartan borrokak eta garai hartan nola egin gendun edo egin zuten gauzak oso garbi dago eta interesante. Nari asko gustatu zait. Batetik garai hori oso ondo islatzen dulako, bertsioak eta egon ziren konflikto guztiak eta ikusten direlako. Eta bestetik jende gaztearentzako oso referentzia hona izan daiteklako erresa da ikusten. Parece un documento muy interesante para ver y distribuir, para conocer toda esa historia. Muchas gracias.